Plakari edo, lasteketan zehar, momenturen batean atzetik inara guara? Bai, horre izan guztitik etxaten biren arpozik, eta hor pixkat, psikologi ezin gure eta ikarpatzen diren. Baina, horre zuen ikusten klabe eustea zeok, eutxitu bat, eta gero behiz etxateko egiten dio lehitzu batean edo, eta hotxe indartzu behiz, eta gainen batean, bin ditu, zanabien, hiru aizkorri, nortu batean, azkenean, Eta eskualde honek eraitik gainera, iazko denbora hogeitzea, iaz 10 ordu 10 minutu eta 32 segundu, eta aurtengoa oso berreztan abi 10 ordu minutu bat eta 23 segundu 11 minutuko legetik. Bai, ziurrenik, azkenen, azetik etortzen horrek, segurumentu gara ez relajatzea hitzik, eta Bueno, bigarren aldiz garaia, bigarren txapela, zer suposatu dira? Egizatean nahi batzue, biurteko hirugarren postoa lauz egirantzen. Iazko txapela lauz egirantzen, aurtengoa berezina duela. Norbait eskintzekotan edo berezi ditasun horren zergatiak? Generazio eskintzeko, haetzen lautzen diren guztirik, gure horretzunen, eta azkenen zehundi esatzen digunek, eta etxeko amarreko, tia polietzen zerrek, tia ontzen zerrek, janire que bai, nusai, eta ama, haite dio horrengoa, arrozu lanitez, eta gure gare, kuadrilla, izan gauzen gaude, hau betetzen. Ez dira, apoyatzen, gaur bai horri edutu da guztina, agia bigarra da gozera. Ez dira, ez dira, ez dira, ez dira, ez dira, Gauzari nabai, ez dira,